Berriko festa dela eta Lasai Legazpi ikastetxeak ekintza hau burutzen du aurkeztutako lan hoberenak aukeratzeko eta egindako lan guztiak erakusteko. Zelai Aristi Kulturetxean ikusgai egongo da eta abenduaren 22tik urtarrilaren 6 arte bisitatu ahalko da. Guztira 549 ikaslek hartu dute parte, Gabonetako zorion postalak egiten, jaiotzan berriz 70. LH5 eta DBH2 arteko gaztetxoek hartzen dute parte. Krismak eskolan bertan egiten dituzte, baina jaiotzek sormen eta denbora gehiago eskatzen dutenez, normalki gurasoen laguntza izaten dute ikasleek. Laster urte berri gaur olentzero, alferrontzi mozkorreta tripero, hor dago sutondoan bero, bizar zuri, mendigainan xuri, zorionak, bertan ditugu gabonak. Ekimenaren helburua hain justu etxekoak inplikatzea da. Materialak aukeratzerakoan, eskulanak egiterakoan eta abar. Izan ere, denetariko materialak erabili ohi dituzte. Goma, kartoia, poliespana, beira, edota baita irude inprimagailuetan eginiko irudiak eta formak ere. Birziklatutako objektuak eta sormena ere behar izan dituzte. Aurten, jaiotza honenaren lehenengo saria Iraide Delgadok, Aimar Gallardok eta Aider Romerok jaso dute. Eskerrik asko Lasai Legazpi ikastetxeko ikasleen gurasoen elkarteari eta bere ekarpen eta laguntzagatik. Jai zoriontsuak denoi.